Kaixo Juancho. Kaixo, Jeni, ondo? Bai, eta zu. Ederki, guztua hemen egoteaz. Jo, ilusioa egiten dizugatik zure anera esapidara egon zan, eta hogei zu. Oso, ondo, famili erdia falta zaizu bakarrik. Ondo, piano joltzailea zera, eta musika eta dantza irakaslea ere. Bueno, musika irakasle. Musika eta dantza eskolan naiz irakasle, baina nik ematen dut piano eta harmonia eta horrelako gauza. Zergatik mundu honetara? Bueno, egia da txikitatik nire etxen oso musikazaleak izan diala. Hau txikitatik hasi ginean danok instrumenturen bat jotzen, baina ez bakarrik instrumentuak jotzen gehien bat musika bizitzen, kontzertutara joten, familian ere oso musikazaleak ziren, zeba bat piano irakaslea eta bat, baina gauza natural bat izan zen, aurretikan ez zegoen erabakita musikariak izango ginela, baizik nik karrera bat ikasi nun, beste karrera bat. Ikasi nun gorputz hezkuntzako lizentziatu da bai, IBEF zan gara hartan. Eta baina ordurakoan nien izan pianoan erdi maila ateratzen, eta guk oso guztoko nuen, eta oso implikatutan egon musikaren munduratik, baina ez pentsatzen hortara dedikatuko nintzala, baizik gustatzen zitzaidalako. Ez ordu ni beti izaten dut, ez dela inbeste agian musikara bideratu gintuztela etxean, baizik balio aldetikan, nire gurasoek oso argi zeukatela, oso argi transmititu ziguten, nik beti esaten dut, ezertarako balio ez duten gauza egin importantzia. Ezkanek esaten du, azkenen zerrak balio du mundu honetan, diruak eta balio du produzitzeak eta ez? Eta musika, arteak, sensibiliadeak horreganak ez du produzitzen. Ezin da neurtu, ezin da pixatu eta horre guztiak azkenen ikuste benetan dela gero momentu batetik aurrera gu gizakiok daukagun gauzarik importantena, neurtu ezin diren gauza horietan, nire etxean beti jarri da, neurtua daitezken gauzaetan bezain beste edo importantzia gehiago, ez? Orduan, ni pianoa jotzen nuen, eta ez pianista izateko, baizik pianoa gustatzen zitzaidalako, eta nire arrebak egiten zuen beste gauza bat, eta beste anaiak biolina, eta kasualitateak edo patuak ekarri du, azkenik profesionalki ere hortara dedikatzea. Askotan patuak, opariak egiten dugu, Nik uste baietz, baina opariak ere batzutan bilatu inbardia, ez? Eta, ni hona etorri nahi zen bezala zu deitu, ez bat dituzun deituko ez izan etorriko hona. Eta nik uste patua neurri baten hor dagoela, baina lan egin behar dela hori bilatzeko eta hori aurkitzeko, ez? Eta orduan, badago horreka bat opariak egiten dizkigun oski, eta opari bada gaur zukin egotea, eta opari bada musikatik bizit ahal izatea. Beniko lehiatzen jotzen zaude, baina beste taldeetan egotzea, ze talde izan dira horiek. Nik hasi nintzanen, izango nuke karrera bukatu, eta Tolosako talde bat deitu ziren, gari izena zuten The Parkinson's Band. Parkin baten ensaiatzen dulako, izango da blues, jazz talde bat, baina esan beharko nuke nire lehenengo esperientzia benetan, ez dut esango profesionala, baina bai markatu ninduna izan zala momentu baten Imanolek ditu nindun jotzeko. Ni oso gazte nintzara, oso gazte. 22 urtekin, orain ikusita oso gazte. Eta gogoan dut momentu hortan, gaina izan zen bira bat Paco Ibáñezekin egin zuna, eta Victoria Eugenia, Arriaga, eta hiru lau Aintzoki Gaiarre Iruñakoa, eta Gasteizko printzipalare bai. Eta nire gogoratzen naiz oso ondo eszenatokira jotzen nintzanen, ion nintzen egunetan,
nire buruari esaten niola ze kristo egiten duzu hemen. Korrika alde ingo nuken, ez? Horro izan zen pixka bat, nire lehenengo esperientzia talde edo kantari garrantzitsu batekin, ez? Gero, ibili nintzen eta oso guztua salsa taldetan, La Ferreteria del Son, beste bat talde batek izan zuen Barraka Selva, pixkatan salsa eta latino munduakin, asko gustatzen zait eta asko ikasi nun. Eta gero etorri zen, Benito, behitu nindula, ia 20 urte, Benitoekin. Orduan Imanol eta Benito elkarrekin ematen ditu, edo, Imanol da gizu bezala dultzan, eta jarraitu genuen. Eta tarte horretan ere hasi nintzen, netzako oso abentura polita izan zen, nahi horien artekin atera genitula iparraldeko kantari zoragarri honekin, lehenik disko bat, beste proiektu batetan, eta gero nire proiektu, bion arteko proiektu bezala beste bi disko, ez? Horiek eta alegazken urte hauetan, esango nuke, abez batzakin eta Umama izena duen proiektu bat, ala jazz laukote bat eta abez batza horrekin 3 disko atera ditugu. Eta momentu honetan ere proiektu putxuna esango nuke talde bezala dela ere Tempora. Tempora izena duen taldea, dela Asier Oleaga, Elene Arandia, Itxaso Etxebeste, eta Beñat Barandiaranekin daukagun talde bat, duela 6 bat urte hasita, orantxe 3. diskoa grabatuko dugu udazkenean, eta, konsideratzen dut hori nire eta gure proiektu kutxuna ez dela momentu honetan. Zer eman dizu Temporak? Temporak eman dit, hor gordetan itun netzako da esperimentatzeko musika mota bat martxan jartzeko espazio bat, ez? Azkenen lehen esan dizu da bezala, Benitokin nabil, Maiorien artekin, baina izan musika pixka bat lasaia, oso sentikorra, isilune handiekin, espazio handiekin, hanik asko gustatzen zaitu, oso gutxi jotzea. Baina eraberen gustatzen zait ritmoa, eta gustatzen zait bateria, eta gustatzen zait lehen esan dizuten bezala musika latinoan urte asko jo nun. Eta hor urte batzutan falta botatzen nun beste intensitate bateko musika egin ahal izatea, ez? Eta, talde batzuk deitzen zidaten, zuzenetako batzuetako, baina pixka bat kontinuidadea daukan zerbait, ez? Eta hor duen hasiera baten, Asier Oleagakin askotan ibiltzen ez dela eta berari komentatu nion, bera apuntatu zen, eta beste lehen aipatutako musikariek ere berdina, eta hor duen ematen dit espazio berri bat, normalki egiten ez nuen musika hori eta nik entzun nahi nuen musika hori egin ahal izateko, ez? Azkenean da, erramienta bat, tresna bat, entzun nahi nuken hori egiteko, eta oso gustora daude. 3. lan hau mimoz preparatzen, eta nik uste bide luzeko historio bat izan da. Bila bada, 6 bat urte amak ezkigu, baina... Nola hartu zenun Benito Letxunire musika estiloa zebatu esan dituzu lehen salsa eta olako musikatak ibilitakoa zela eta Benito da estilo oso originala eta bakarra. Benito salsa gutxi, esan dut hori, baina ia niri salsa momentu baten talde batetik deitu nindutela jotzeko, ez? Ez nekien, entzun izan du, gehien bat latin jazz eta horako estilok, baina ez neukan formaziorik, deitzen dara tumbaduak eta musika latinoan egiten dena, orduan pilak jarri behar izan ditu, entzun, atera, kantu guztik, eta baina nik daukaten formazioa, gazteren bolan ere Benito danok ez lentzun danukan, bai Euskal Kantagintza, Lete, Antion Valverde, Forkaken Rodianak ezautzen ditu. Siriondo, badanak ez. Guraso lehen aipatu bezala guk etxean asko entzun izan ditugu eta ondoren bai ez. Orduan, estiloan ezaguna zen, gero nik formazio bezala egia da, aztetan gehien bat, pianoan musika klasiko ingurun antolatzen da ez, ikasketak, gustatzen zait, eta segitzen dut musika klasikoa maitatzen eta entzuten, baina formazioa gehien bat nire jazz mundutik dator, ez? Gehazin nintzen piano jole bezala bizkate nire burua personalki lantzen,
jazz eskola bat bat zeuden hemen Donostien, jazzle izenekoan, irakasle zoragarriekin, Sorkunde Irigoraz, eta, hainbat Patri Goialde, eta gero musiken den izan dira irakasle diren, hainbat irakasle tokatu zitzaizkidan, eta horiekin jaso nuen ere formakuntza importantena, ez? Orduan, Benito netzako etxekoa zen, ezaguna zen. Egia deitu nindunen, netzako horre bat izan zen, telefono hartu eta Benito nahi baina horreko hau txatzen. Oain goituta gaudeia etxeko familiarteko bat ez da Beniton taldean, baina momentun, impresioa eman ziren, baina ez musikalki, prestatu behar izan nuen, eta material guztia, eta kantu guztiak ikasi, eta diena, baina, netzak ezaguna zen Beniton. Baina anaiakin talde berinean. Anaia sartu da azkeneko urte pare baten da, lehenoko aurreko biolin jolea zen Kutxo, bera erekin eman zituen igual 40 urte. Baina, bere lan osasun arazo bat zeukan, beste lan bat zeukan, eta utzi zuen, inkapazidade batengatik lan utzi zuen, bera ondo dago osasunez, baina eman zidaten inkapazidadea, eta orduan ezin zituen alde batetik jubilatuta egon inkapazidade batekin, eta beste alde batetik musikari bezala lan egin, ez, orduan utzi behar izan duzun duela 2 urte, eta, anaian sartu zen, eta orduan etxeko dira, Benito. Ne gustatzen Benitoren zuzenekoak zergatik guztuna gustatzen da, osea, horretza gainean zaudete eta bezema jende hori momentuan zer sentitzen da. Egia da, Benito dauzka bi alde, ez, batetik bera ikono bat da, ez, euskal kantagintzan, eta, damakizkia 40 luze urte kantagintzan, eta bere kantuak, azkenen jotzen ari zen bere kantuak nolabait herri honen historiaren zati bat jotzen ari zera, ez da ikusten dezu jendean nola onkitzenean, orduan niri uste importante egitzen zaitela musikari bezala, ez bakarrik Benitokin, baina Benitokin batez ere, ez galtzea perspektiba hori, ez? Zuk hainbeste miresten duzun bezala, eta jende gehienak entzuten duen Bizkaia Maite edo Maite kantu bai zarrago, nire herriko, zenbat gara, hori danak, ez? Guretzako gure herriak bere bezala egin ditu kantu horiek, eta orduan gu lehen esan dut famili bat geha, eta familietan azkenen distantzia hori galtzen da, eta guretzat normala da, ensaiatu, Benitokin jo, eta ni saiatzen naiz perspektiba hori ez galtzen, ez? Eta, holtza gainen zaudenen, eta kantu horiek jotzen aizeanen, bada privilegio bat, ez? Eta sentitzea hori, eta sentitzea jendea nola unkitzen da, nola bizi duen, zu beste alde neongo bat zinean, segurazki modu berdinen ukituko zinen, eta momentu baten, ez zaude beran, baizik zaude goran, daramatzazu 20 urte, kantu horiek jotzen, ez? Eta gero bigarren partea dauka, batzuk esan dezun bezala musikari taldea, ez? Batzuk azken urteetan aldatu ja, bateria berria da, berria, David da. Ander, ez? Ez, David da. Ander egontzan kontzertu pare dute, baina David da. Amaiur ere kontrabajua, 7-8 urtera amatza, eta beste guztik urte ni sartu nintzanetik, antzera 20 urte nik, besteek gehiago. Angel Unzu, eta, orduan musikari zoragarri talde batekin, eta gaina talde handi batekin jotzea zaila da, garestia da. Eta orduan, bigarren privilegioa da aukera eukitzea eszenario baten, holtza zuzen bezun bezala, konpartitzea guzti horiekin, ez? Eta, bai da, hor magia gora jotzekean bakoitzero, magia momentu horiek bizitzea eta disfrutatzea, esan dut bezala, importantea da ez galtzea perspektiba eta, privilegio hori sentitzea. Egia da, atzetik lan asko dagoela, musikari guztionak, urteetako lana, baina goran zaudenen hori dana astutzen da ez, eta privilegio hori sentitzea politia. Bergaren bat, tenkio pixka bat, egongo da ez.
Bai, noski, egon behar du, baina. Egon behar du. Tensioa galtzen bada, bai, egon behar du. Baina, bai, kontzertu horrek eta musika horrek daukana da, momentu batzutan, kantidade aldetik oso nota gutxi jotzen dira. Eta orduan jendeak askotan interpretatzen du zailtasuna nota kopuruaren arabera, kantidadearen arabera. Baina askotan komplikatu izaten da, edo zuk esan duzu bezala tensio gehiokin bizi duzu, hirugarren estrofan egin behar dezunen tan, eta hirugarren estrofa da, eta ezin ez du jo ondoko nota ze jende guztiek ezagutzen duzen nota jo behar dezun. Orduan, momentu horiek nota gutxi jo behar denak, aldameneko entzun behar dezunak, Benito ere batzutan mugitzen da, azkarrago polekiko, bere gitarrekin jarraitu behar da, orduan, da azkenen entzunaldi ariketa bat, komunikazio ariketa, bueno, musika da, ez? Nik uste musikari onak eta ez onan arteko, ez hain honen arteko diferentzia ez da hainbeste zenbat jotzen duten, baizik zenbat entzuteko gai diren, ez? Aldamenekoa entzutea, eta, bueno, Benito kasun zuk esan duzun, tensiokin bizi dezu momentu batzutan, baina, bueno, atentzioa eta plazerra, ez? Musika irakasle bezala, zer saiatzen zara helburu gisa edukitzen ikaslearekiko. Gu daukagu musika eskolan zorte bat, ez? Gari baten konbakezu konservatoria bakarrik zeuden, eta konservatoriak azkenen zen, titulazio bat ateratzeko bide bat, oraindik existitzen dira, eta hor daukazu programazio bat bete beharra da, lehenengo mailan, helburu batzuk, eta azterketa da bigarren mailan, hirugarren mailan. Gu zorionez hortik kanpora gaude, hezkuntza ez arautu da, ez daukagu azterketak, eta orduan horrek zer esan nahi du, daukazula aukera ikasle bakoitzaren beharretara, interesetara, abiadurara moldatzea, ez? Horrek ez du esan nahi ez dezunek exigitu behar, eta ikasleak ez dunik lanik egin behar, batzutan hor nazten da. Nola ez dauden azterketak, ez dut ezer egingo eta ez ezer pasatzen, ez? Irakaslearen erronka nik uste tala azterketari gabe ikasle hori motibatzen jakitea, bere hobena eman dezan, ez? Bere hobena eman dezan eta lan egin dezan, eta zeratikan zer azkenek ikasle batek emaitzak ikusten ditunen motibatzen da. Ikasle bat 3 hilabetetan ikusten badu leku berdinen dago, eta ez ditula behatza moritzen, ez dindula kantu bat jo, bera ere desmotibatu. Orduan, erronka da, azterketari gabe, nola motibatu zure ikasleak, aurrera egin dezaten. Eta helburua zein da, batetik, gehienak txikiak direnez, adin guztietako ikasle dauzkagu, 7-8 urtekin azten diranen instrumentuakin, beraien hezkuntzan lagungarri izan dezaten musika berak balore asko ditu, esan dugu bezala, ezertarako balio ez duten gauza horietako bat da, baina nik uste burua eta gorputza eta edozein gizaki neskan ez mutil bere hezkuntzan, bere garapenen asko laguntzen duen arte bat edo jarduera badala, ez? Alde batetik teknikoki, ematen dizulako baliabide tekniko batzu, disoziatzeko, esku bat bestea, horrek ematen du buruan arintasun bat, matematikoki ere importantea, ikasten duzu neurtzen, ikasten duzu konpasak, ikasten dituzu gauzei danak, azkenen matematika danak, ez? Gero dago entzumen aldetik, ez? Belarria lantzea, betirako izango duzun sensibilitate bat lantzea, ez? Disfrutatzea musikarekin, betirako eramango duzun beste arlo bat. Beste arlo bat, hori da. Eta gero noski, instrumentuarekin aurreratzea. Hori ganak ez luke zentzuk izango, ez bada kapaz pixkanaka aurrori edo gazte hori, gauza zailago, gauza komplexugo, gauza erronka berriak instrumentuarekin ez balitu lortuko ez orduan. Helburu asko daude, batzutan musika bera da helburua, eta beste batzutan musikaren bitartez lortu nahiko genituzken helburu hile da. Bueno, Juanito, mira, esko etortzea gaiteko benetan. Zuri, Eugeni, opari handi bat izan da
Hone etortzea, kostatu zait topatzea etxea, baina... Miratuko diago musua handi bat gugan ikusi. Hoxe bai ez. Ama jende. Besarka handi bat, museo handi bana. Agur. Agur.